Bueno, egunon, etortzagatik. Gaur badugu Gabi Mosqueren liburuaren aurkezpena eta Alkartasuna Fundazioaren bitartez erabaki genuen argitaratzea 3 hizkuntzatan. Benetan bere ibilbidea ezagurazterako eta bueno, hemen gaudenik vamos a hacer, como decía, la presentación de este libro que se hace en colaboración con la Fundación Alkartasuna en los 3 idiomas, en la versión original francés, euskera y castellano. Euskera porque es nuestra lengua, una lengua que nos arrebataron, y estando en Euskal Herria lo normal es que pareciese que se publicase el libro en euskera. Y en los otros 2 idiomas, francés y castellano, en nuestro caso particular en castellano, porque consideramos que el camino recorrido por Muesca es un camino que hay que dar a conocer allende nuestras fronteras, no solo en España, sino en los países de habla hispana, porque pensamos que en este momento en el que el pueblo vasco quiere dar un paso decidido hacia la resolución del conflicto, es importante que se conozcan esos años y que sobre todo se tenga una visión desde dentro, desde lo que es la persona, desde la humanidad, desde el sufrimiento que supone ese recorrido, pero también desde la esperanza de que el futuro es posible y del que el futuro está al alcance de nuestras manos. Por eso, desde Eusko Alkartasuna y la Fundación Alkartasuna pensamos que era una obligación prácticamente en estos tiempos dar a conocer estas cosas. Y yo, sin más, voy a darle la palabra a Gabi, que es el protagonista, puesto que es su libro. Eskerrik asko. Bai, egunon beraz deneri. Jadanik pozeniz eta lehen aldia da diten izela egoalderat, liburu hori presentatzeko. Bistan da eskertzen dut Elkartasuna Fundazioa, eta eiek dute ekarri laguntza anitz plazarazteko liburu hori. Erranduen bezala, 3 hizkuntzetan zergatik, eta gure herrian, eskole herrian lehenik bada gure hizkuntza euskara, baina ere jende anitzek mintzo dira edo frantsesez eta eskoraz. Eta uste dut importantea dela olako liburu bat ulertaraztea edo jende guziak edo nahi dutenak irakurt dezaten, edo eskoraz, edo frantsesez, edo espainolez. Liburu hori ene ibilbidea da, baina milaka gira eskolerian badugunok olako ibilbide bat, erran nahi dut sortua gira eskolerian, gazte denboran txartu gira politikan, abertzale bezala, eta ni pasatu niz askifite politika legalatik borroka armaturat. Esplikatzen dut liburu hortan zergatik sartu niz borroka armatuan. Eta badakizue borroka armatuan sartzen zireztenean, bada bukaeran edo presondegia edo anitzek bezala galtzen duzu zure bizia. En esantza izan da bakarrik presondegia ezagutu dutala, 17 urtez. Eta liburu hortan esplikatzen dut nola bizi izan dutan denbora luze hori, eta gizon edo emazte baten bizian 17 urte ez da guti, eta denbora hori pastu dut presondegian, beraz kondatzen dut nola segitu dut bizitzen, eta beti errandut eta segitzen dut ez naizela egon bizitik kanpo presondegian segitzen dugu bizitzen, pentsatzen, maitatzen, eta esplikatzen dut nola egoniz denbora luze hori xutik bakarrik. Eta gero, badauai 15 urte presondegitik ateratu naizela, eta horre esplikatzen dut gizon bezala, langile bezala, militante bezala, zer egin dutan ene bizian, nola izan naizen presondegitik kanpo, eta biztanda bukaeran kondatzen dut bake bidean girela, eskolerian, zaldaketa da gure buruan, ene buruan bederen, eta jaiten duzun bezala, gaur egun gauzak importanteak bizitzen direla eskolerian, eta ongi da esplikatzea ere ene hautik, baina
milaka lagun idazten edo erraiten aldute gauza bera, logikoa dela memento batez, enetzat logikoa izan da, eta da borroka armatutik bake biderat pasatzea, eta ez dela irautza bat buruan, bainan piskat normala dena. Eta entxeatzen niz liburu hortan espikatzea. Nola pasatu dira kolektiboki eta pertsonalki aldaketa evoluzio hori borroka armatutik bake prozesurat. Hola da ene lekukotasuna liburu hortan. 15 urte dira beraz presondegitik atera zinela. Bai, 15 urte. Zu presondegian beti izan zara, pentsatzen dut, Frantziko presondegietan. Bai, egin ditut 14 presondegi diferente, egon niz 3 urte bakartasunean, eta hola... 3 urte jarraian, 3 urte batera... Bakarrik, bakartasunean. Baina 3 urte jarraian, izan nahi dut, ala etapa diferentetan. Bizatitan, eme 8 hilabete eta eme 8 hilabete. Alkartasuna fundazioa, beraz da, Eusko Alkartasunak sortutako fundazioa, ez da? Bai. Beste alderdi bezala, alderdi bakoitza badu bere fundazioa, baina fundazioa da ideiak bultzatzeko eta hausnarketak bultzatzeko alderdi guztietan. Eta gure kasuan hor sagatik gaude eta hor sagatik argitaratu. Bai, Susana López de la Calle. López de la Calle Lorena, bai. Orain, Gabi, nolakoa da zure bizimodua? Zer egiten duzu? Ni ene lana ofiziala da Agera taldearen buruzagia iparaldean. Bestenaz... Agera da talde bat presoei gizarteratzeko laguntza. Laguntza ekartzen duena. Egoaldean bada ber struktura, baina arrunt independenteak gira. Ez dugu ezer ikustikorik, ez dugu loturarik egoaldeko agerarikin. Salbu guk ere laguntzen duguna presondegitik ateratzen diren gizon eta emazteak. Iparaldean, eta iparaldean bakarrik. Hau beraz, lehenbizi publikatu zen frantsesez. Bai. Noiz? Bada 10 urte eta geroztik beraz hartu ditut orrialde horiek eta gehi eman ditut azken 10 urte untan egin ditutan gauzak lan mailan, militante mailan eta bizi pertsonalan eta ene bizia laketak izan dira ere, aita izaniz eta gauza horiek ere ekartzen dute esperientzia bat, ekartzen dute ikus molde bat berezia ere. Ni abertzale bezala jakitea badutala aur bat eta askifite bi aur ekartzen du beste responsabilitate bat, eta nik ezagutu dutan bizia, nahi dut borroka armatua, bortizkeria, presondegia, ez dut nahi ene aurrak eta eien adinetako gazteak ezagutu dezaten berbizia. Beraz, hortakotz ere indar anitz emaiten dut jende anitzek bezala bake prozesu hortan aintzinatzeko. Ze adinarekin sartu zinen iparretarraken sartu zinen? Ez nuen 20 urte, pixka dutiago. Eta 23 urtekin presondegiratu izaniz, eta 50 urtekin ateratu. Eta orain beraz duzu 55. Kasik. Okerez pagaude. Egan dezagun 54.
Bai. Zeta fite pasatzen da denbora badakizu. Lehenengo edizioa guztiz agortua zegoenez, berro egiteko garaietan erabaki zuten eguneratzeko. Eta horregatik orain badoa, orain arte. Lehen edizioa bukatu zen ia kartzeletik ateratzen edo observatua de prison ekin, bai. Eta engaiamendua izan da ere profesionalki ez ageran beti, eta bakerrik 3 urte eta piko ageran lan egiten dutana, baina lehen lan egiten nuen Emaus, ezagutzen duzu mugimendua, Emaus, bai. Hor lan egin dut, baita ere Gurutze Gorrian, Parisen. Ene responsabilitatea zen frantses estado mailan presondegien gauzetaz okupatzen nintzen, frantses estado mailan. Eta bada talde bat, errakunde ONG bat fama duena, OIP, Observatoire International de Prison, frantses estado mailan, eta hor presidenta izaniz 5 urtez. Organización Internacional de Prisiones. De cárceles. Es una Observatorio Internacional de Prisiones. Hola, dena dakizu. Bai. Galdera bat hemendik ere. Orain oso aktualitatean dago hankomunitatearena, eta hori, liburuan zerbait agertzen da edo ze postura dakazu edo nola elurtiko dugu hori iparraldean, Euskal Departamentuan edo komunitatea horrekin pretzan ateratzen ari dena. Ulertu duzun edo... Ez, errepike autoi... Horrein Euskal Iparraldean horrein dago bata bestian edo bitza hemen presen asko atera da mankomunitatearena. Ze pasoaten ari dira edo liburuan zerbait jorratzen duzu mankomunitateari buruz. Nik erraiten dut mail hortan ere ari girela intzinatzen. Bistanda, ni militante bezala struktura hori, struktura administratibo hori, ez da bistanda aski azkarra, guretzat iparaldean. Baina bide batean txartu gira. Eta ez da antzi behar, badela 200 urte, frantsesak dena egin dutela, dena kentzeko eskual errealitatea frantzian, beraz iparaldean. Eta gaur egun ikustea Parisek proposatzen duela olako kolektibitate bat eraikitzea, hori egan nahi du nonbait ez dutela irabazi nahi zutena. Eta guai obligatuak direla errekonozitzea iparaldea badela, eskualeria badela, zati bat badela frantses estaduan. Beraz, hori oso importantea da, eta hasten dugu bide bat eta guretzat abertzale bezala onartzen dugu jakinez badakigula zer den gure izarra, eskualdun bezala, eta guk ere iparaldean bide hori hartu dugula, eta izarraz hurbiltzen girela. Ono, urrun gira, baina bidean gira, eta hori da importantea. Bidean izaitia eta mugimenduan izaitia. Eta gero, biografionekin, zehazki zer erakatzen nahi duzu? Osa, jendeari, gaztei edo, zer erakatzen nahi duzu esaldi batean edo? Diten diren gazteak, diten diren generazioak, jakin behar dute nondik pasatu giren. Eta holako liburu bat da lekukotasun simple bat, baina erraiten dut berriz milaka eta milaka herriuntan, eskualerian, posible litakela holako liburu bat agertzea. Milaka eta milaka gizon eta emazte borrokan sartu direnak eta ibilbide, holako ibilbide ukandutenak. Senitzen dut, gaur egun mementoa heldu dela eskualerian argiki mintzatzeko eta erranen nuke kagularik gabe, mementoa dela erraikia zergatik egin dugun gauzak, zergatik nola eta ekarpena hortan da,
baina errepikatzen dut bide hastapenean gira eta pentsatzen dut helduden hilabete eta urtetan gauza anitz erranak izanen dira, agertuko dira, publikatuak izanen dira, eta normala da, eta horri alde bat itzultzen ari gira eskualerian, bake prozesuan txartu gira, eta hortik pastu behar gira. Denak, ez bakarrik guk abertzaleak, baina frente guztietako jendeak erran behar du zergatik iragan diren gauzak gertatu dira, eta nolako gertakariak pasatu diren, eta uste dut hola bidea eraikitzen dugu bakearen bidea. En la última parte del libro, Gabi profundiza en lo que ha de ser la cultura de la paz, cómo tenemos que pasar a transformar nuestra sociedad para hablar todos de cultura de la paz y lo que supone eso como transformación personal y colectiva, pero además, ¿por qué queremos ser independientes? Para hacer qué tipo de país, no es porque sí, lo de la independencia, sino porque queremos un país mejor para nosotros y para nuestros hijos, para las generaciones futuras. Entonces es interesante ver la progresión, como decía antes, personal, pero como dice Gabi, que evidentemente se traslada a muchísimas más personas, pero cómo se ve que ese ansia que hubo desde un inicio por defender la cultura, la lengua, nuestros valores propios, pidiendo el reconocimiento de nuestra singularidad en el mundo, como ese mismo inicio se plasma hoy en la situación actual, cuando estamos pidiendo eso, superar un conflicto, entrar en lo que decimos y llamamos, no solo nosotros, sino muchas ONGs hoy en Euskal Herria hablan de la cultura de la paz, pues bueno, cómo fomentar esa cultura de la paz. Zortziko argitaletxea da... Bera da arduraduna. Daukaze ikusia Alkartasuna Fundazioarekin? Ez. Eta da iparraldeko zea, Parisko zea da? Iparraldekoa. Argitaletxea. Bai, argitaletxea iparraldekoa. Eta lepoko horra zan borroka garaiko zure ezizena? Ez bate. Baina titulu hori badu historio berezi bat. Presondegian nintzen Frantzia erdian, Moulin deitzen da herria, eta egun batez eurodiputatu bat dinda bisitatzea, Pierre Pradier deitzen zena, eta egin ginuen bisita presondegian, eta bisitat bukatuta izan da presondegiko zuzendaria ikustea. Eta zuzendari hori erantzuen arrazoa da mueskarekin da lepo gogorra duela. Hori eran nahi du ez nuela dena onartzen, eta pixkat zela enetzat onartzea gauza batzuk. Eta erantzuen hori lepo gogorra nuela. Eta ezagutu ditut zuzendari anitz, eta gauza edera guti entzun ditut eien hautik. Baina hori atseman dut hitz hori polita zela. Beraz, gintzait buruan eta hola eman dut titulua bezala, liburuaren titulu bezala. Beraz, hori esan zuen eurodiputatuak. Bai, ez eurodiputatuari erantzuen zuzendariak. Zuzendariak esan da, errana. Erantzuen, arrazoa da mueskarekin lepo gogorra duela. La manera de escribir de Muesca traslada muy bien los sentimientos porque maneja el idioma de una manera prácticamente poética. Por eso es de lectura agradable, porque cuenta las cosas de una manera muy visual, pero muy cercana, como digo, a los sentimientos, y para eso es un lenguaje muy poético. Entonces es una lectura agradable. Miesker, zuri, eta zueri, nengirik. Izan mutxo. Bai, berdin.